Zezine zer da? Zezine hori zera. Txala, ganadu hil eta gatza emon. Osa, pernileri motunak muen gatza, osa, txala hil eta gatza emon. Zatik. Eta gero, pernile moduen. Ez orduen esan hor, neberarik, kongeladorik, eta ez bez. Osa, baserri askotan zezine egiten. Zezine baserrik gehienetan. Bai, zuzait, txarri bi edo hiru lehen esan doa moduan. Ilte ziren, jatzeko asko izin ziren. Eta orduen esan hone, araite egirik, karnizeri orduen gitzen gentzen, holangorik esan egon. Etzean egiten dana. Danak. Dana etzean. Etzean da, etzean txarri hil, mortzile egite ziren, eta horixe. Eta gero, por ejemplo, barrioko jaiek, zer nitek barri duztitan dauz, barrioko jaie iztezanean, nire haitite tratantzia izin zan ganaduna eta zarean da, iteuen hilebete edo bilenaban, entzubet, ekarri, entze. Eta itezan etzean, loditu, eta gero hil, eta bueno, entze, ez teko odolasko, bai, haunque sea dozena bat edo dozena terdi mortzile ite ziren, eta ziren sano gozoak. Eta gero, hauntze, akabarte jani biztezan, ez esan non gorderik,